Urtzainkirekin, ezker hutsa, eta binaka gorenera sekula iritsi etzena, baina buruz buru arma handiak zituena. Bai, uste bi aldiz irabazizula txapelta, biharren mailakoa. Urrun gara hartan oain baino gehiago, biharrengo mailako txapelketa irabazi, bi urtetan utzi, igual parte hartzen lehenengo mailan, da gero atzea berriz biharren maila bueltatzen zizkien, igual, da biharren mailan bi aldizatea, guen txapeldun. Lehen da biziko sakea, Aimarrentzat, badoa, lauan pumpa, sake gurutzatua, eraman beharrekoa zen hori, ez du eraman Iberoko pilotariak, bat eta huts, hori eramatekoa zen ba, gakoetako bat hori izango du Josean, Iberokoak Joanek berak ere esandik, hemen entramentuetan eta aritu denean sakeek pisu handi hartzen dutela hemen eta beste zenbait pilotaleku da, baino zailagoa dela hemen sakei erantzutea. Hau eramateko zuen, Bai, hau eraman beharreko hauen, bai. Bai, frontoi pisu edek, pelota asko ibiltzen dek menatzen, pisu ikeragarri hartzen dik. Baino txapelketan sakek ondo eraman dizkik. Oraingo honetan bigarrenari ongi antzun dio eta gero agirez ere indartsu. Aimarrek eskuinez, ez du ezer askorik egin, deja da Irujok, eta tanto. Lehenbiziko sakea eramateko iruditu zait eta teja dau harrapatzeko, Bai. Aimarrek gainera zangoak ere harinak ditu oso. Behanduan zen abitue, behandua abitue, baino alare eraman beharreko, iritsi beharreko dejada, matezin. Ikustagun, bai, atzerantza abiatu da, lehendabiziko pausoa atzeraka egin du, baina hala ere, nahikoa denbora azuela iruditu zaipa. Egin apustu Jaun Andreok, 8-0-6, bost bat, zazpi bederatzi bat bederatzira deitu, edo bidali mezua, zazpi bost, 0 bostera. 300 euro irabazteko aukera. Sakea, orain bai, Martinez de Irujorentzat izango da, gogoratu gauzak nola dauden, aurretik gauzak esaten aritzeak eta kalkulatzen aritzeak behar bada ez du zentzu hondirik izango zenbaitentzat, baina behintzat garbi dagoena da Juan Martínez de Irujok irabazi berrik ere ez daukala finalean sartzeko, 12 tanto egitea nahikoa luke, hirugarren jardunaldian Patxi Eugi ez delako jokatzeko moduan izango, eta beraz 22 eta huts irabazitzat emango diotelako Norgeia oka, beraz gaur 12 tanto egin ezkero, badakigu finalean izango dela. Aimarrek bigarren jardunaldian ia zuzenean finalean sartzeko 22 eta 3 irabazi beharko luke, eta hori kasik ezinezkoa da, baina tira, partidaren ondoren ikusiko dugu nola geratzen diren gauzak. Irujoren sakea azpi-azpitik oso gaiztoa, ikaragarri gaiztoa, Sake ikaragarri euen. Indar handiagoarekin. Da ezkerpaeten sartu egera bat. Aimarren sakeek baino, Aimarrek orain arte atera dituen bioiek baino indar handiagoa zeraman pilotak. Eta ezker horman sartu du gainera, Aimar aurrelaria izanagatik sakera male oso ona da. Baina hori eramaterik ez du izan. Abi eta bat aurretik. Eta hasiera oso ona mantziok, Irujok, Bai, sake urak enduta. Bai. Hau laburragoa, erdira, eraman Aimarrek. Ez da, beste munduko erantzuna izan, atzera Irujok. Eskuinez, ongi atzeratu. Eutsi Aimarrek. Irujoren eskuinka da, ongi Aimar. Pilotaka da Arroa, ongi Aimar boleaz. Ezkerrez ere oso atzera. Ematen, Ematen Irujoa. Astintzen pelota, da tanto bikaine jogatzen bike. Ederki, zoragarri, lehen da bizi eman galantak eta gainera beste askota baina pazientzia handiago erakutsi eta gero besoa kakotu eta nola ireki. Eman ez gaina. Eman da gainera, ez markatu bakarrik. Ez jarri bakarrik, Eman gainera, bizi.
3-1, bueno, partidak emozioa izan dezan, favorito ez dena aurreratzea komeni izaten da, eta oraingoz hori gertatu da. Lehen da biziko tantoa Aimarrentzat izan da, beste munduko sakea etzen, baina tanto izan da, ondorengo 3-ak. Iberoko gazteak egin ditu. Koldo, diruaren gorabeherak aipagarriak iruditzen zaizkizunean behintzat, badakizu, mikroa zure esku duzula. Honetan, 1700 ari dira oraindik diru oso garbi dago Goizuetakoren alde, baina animazio ikaragarria dago artekarien artean. Hau da lana egin beharra. Sakea luze, pasa. Tokitara joan da. Hogeita lau pilotaka da orain arte joak. Sakez bakoitzak tanto bat egin du. Hau berriz laburra azpi-azpitik eraman Aimarrek ongi. Atzera Irujo. Aztertu egin zaio, ongi jaso du Aimar. Agintzera pasatzeko pilota. Ez du aprobetxatu. Irujok bai. Hori Sotamaro. Atzera. Boleaz. Gora. Aimar pilota mugitu ezinik zabilek, Ezin mutuz, bai, da oain arte ikusitako tantokin ematen di kolorik ez dagoela partiduik, Orain arte askoz gehiago jotzen ari da eta konfiantza gehiago hori zaio gainera. Eta Aimarrek izan dizki pelota batzuk hor gozatzeko eta egintzeko eta ez galei gozatu. Ez errebotera jotzekoak, baina hemen ere bat izan du, behintzat 8 ongi eramateko modukoa, ez du gozatu, pilota mugitu ezinik dabil. Eta Irujo berriz ezkerrez eta eskuinez astintzen eta ikuskizuna ematen. Mutin honek ikuskizun paregabea ematen du. Azkar pilota zaletu da neskato politau. Xabier, eta zuek esan duzuena, ezanguratsua benetan, Posteun urdin entzun dut orantxe bertan eure aurrean, eta partiduak hartu duen itxura hartuta, ia normaltzat jo beharko da, dirua parean, Martínez de Irujoren alde egotea. Denbora gutxi behar izan du Irujok dirua bere alde jartzeko, errespetua sartzeko, baina hasi besterik ez da egin Jaun Andreok. Eta aurrez aurre duena Aimar Olaizola da. Dejala zabalean, igerri egin dio Aimarrek, lehenbizikoan jaso, atzera Irujok, Aimar ezin. Ez dago ados, Martínez de Irujo epaileari begiratu zorrotza egin dio, bigarrenean izan dela adieraziz. Ez dakit Michel Casado errealizadoreak errepikapena eskaintzeko modurik izango duen, nik uste baietz. Dejala ez da txarra izan, baina igerri egin dio Aimarrek. Eta lehenbizikoan ematen du hemen, Ez da gipa orain zer esan. Ez da gipa zer esan. Aurreko kamarek hartutako irudiek argituko ote digute. Eskatzea libre da, baina gero zerbait argitzen duten edo ez ikusi behar izaten da eskaini aurretik, beste plano bada eta bigarrenean ematen du, bigarrenean ematen du. Ikusteia pilota gorantza doala. Errealizazioko lankideek ere horixe diote beraien ustez bigarrenean izan dela, baina Irujok egin behartzuena egin du. Lehen da bizi jo eta gero protestatu izatekotan ere. Tanto abukatu arte eskua altxatzen eta protestatzen aritzeak ez du zentzurik. Hau da, Polkamak eskenitako irudi berritzaile hori lehentxeago aipatu dizueguna. Interesgarria. Sake latza hau ere 6-1. Irujok orain bai zango terdi finalean, 12 egin behar finalean sartzeko, denbora gutxi behar izan du 6 egiteko. Eta
Irujok irabaziko balu, zer gertatuko litzateke? Bueno, Irujoia noski finalean izango litzatekeela, 3 puntu eskuratuko lituzkelako, Eugiren kontrakoa irabazitzat eman beharrekoa delako, eta beste finalista zein izango litzateke? 15 egun barru, Xala eta Aimarren arteko partidaren irabazlea. Beraz, hil edo biziko partida izango litzateke kasu horretan, baina hoiek denak balitz eta balu eta balego, badakizue, 17 senide zirela eta denak oseak egin. Atzera Irujok, eraman Aimarrek. Ezkerkada, ederra, nola luzatzen duen pilota. Aukerako orain, atzera, oso atzera, 7 terditik boleaz ezin Aimarrek. 7 eta bat, eta eman, Ikeragarri ematen aide, ikeragarri. Dena gozatzen, dena aprobetxatzen, ezker eskubi ikeragarri ematen. Hor aurreko tantuaten izan de Sotamano beherantzen hartuna behartuta. Etenaldia zagok, Aimar esertzera, Asierrekin batera, etenalditxo bat iragarkientzat. Zuzenean gara berriz, etenaldia oso laburra izan da eta tanto bat jokatu da, bien bitartean, tanto hori osorik ez, baina behintzat errepikapena, bukaeraren errepikapena ikusiko dugu hortxe duzue, dejada arroxamarra egin du hor Martínez de Irujok eta Olaizolak ez du aprobetxatu pilota hau, eta ez da aurretik izan duen beste aukera bat ere. Han ahoko zuloko pilota bat izan du, ezkerrez besokakoan ireki egin du, Martínez de Irujo bertan zegoela esatea gehiegi da, beste zenbait izan balitz, etzitzaigun, seguru asko irudituko bertan zegoenik, baina hau erraz ibiltzen da. Eta erabat agintzen ari da Martínez de Irujo. Erabat agintzen, ez da egin Michel Casadok ez daukago astirik. Antonen pilotakada gehiago errepikatzeko. Egindakoa bat Olaizolak, lehenbiziko sakeura. Martínez de Irujo dagoeneko 7 eginak. Eta asko ez. Ikaragarri jokatzen ari da Martínez de Irujo. Hor duzu Eladis Galartza ere, Mamen emaztearen ondoan. Laurehun milari, dirua nabarmen, oso nabarmen, Iberoko pilotaliaren alde. Dirua hasiera bezala, baina bestaldera. Eta hori dena gertatzeko zenbat denbora pasatu da. 14 minutu oraindik ez. Aimar ezinean dabil, eta Irujo berriz erakustaldi haundi egiten. Eta orain Aimarrek eramateko sakea. Ez du eraman, gutxitan utxe egiten ditugu horiek. Irujoren pilotaka da, Irujoren sakea lautik atera eta beti indarrean joaten da, baina horrelakoei beti eusten di Aimarrek. Zinen zebilek Aimar, aukera gutxi izan dik, aukera izan ditunen ez di bate aprobetxatu, konfiantzi pare, ikaraz, gaizki. Aimarrek berea 10etik 9 ematen du, baina gaur 10garrena tokatu da, orain arte behintzat. Irujoren sakea, gurutzatua, jaso Aimarrek. Irujoren ezkerka da. Astintzen, pelota, Eta alturik ezin hartu. Oain errezi itxiek. Atzera Aimarrek erki aprobetxatu du, Irujok eraman hori ere. Olaizola. Ongi gurutzatuz, jaso Irujok. Olaizola. Irujoren ezkerra ide indartsua, bole Aimarrek. Irujok ormabiak eta tanto. Zer da hau. Zer da hau jaun Andreok. Aimarrek oraingonetan aprobetxatu du berea. Eman dizkio bizpeiru pilotaka da eder. Behartu du Juan Martínez de Irujo, baina eraman bakarrik ez. Eman ezkerra, bigarren ezkerra ire hartan, eman egin dio. Aimarrek bolea sartzea beste erremediorik ez du izan. Eta orain, Olaizola aldageletara doa. Beste etenalditxo bat egingo dugu, bere alaxe izango gaituzue. Orain txerte.
Kantxara itzuli berria da, Aimar Olaizola, aldageletara joan etorri labur bat eginda, Koldo Aldalur jakiteko modurik izan handuzu, zerk eragin duen sartu irten hori? Ba, nik uste dut ez dagoela arrazoi garbirik, ez fizikorik behintzat itxuraz, izan ere aldageletaz gain, barruraino ere hartu dira, han beste aldagela txiki batzu daude, eta bien nahiak egon dira berriketan, baina ez itxuraz zerbait fizikoa duelako, gauzak gaizki doazelako, eta zerbait behar dutelako honi buelta emateko. Teorian eta araudiaren arabera beti ere hori baino gehiago behar du aldageletara joateko, baina zehatz esaterik ez dugu oraingoz behintzat. 10 bat irabazten ari da Irujo, sakeak gurutzatua, ongi eraman du Aimarrek. Irujoren eskuinka da indartsua. Aimar Olaizola. Ongi orain. Biak zazpitik zazpira orain. Aztertu Irujok, jaso Aimarrek, ongi. Golean da Aimar. Deja da. Garaiz abiatu da horrengoan, eraman, boleaz nolabait, Aimar atzeraka doa, eutxi. Boleaz jarri da Irujo, botez ere jarri ziteken. Deja da, erabat agintzen ari da. Erabat agintzen ari da, eta Aimar tximeleta bezala darabil. Aiden zebilki, aiden. Dena ondo itxene bai, defenditu errenoen, defenditu. Ibili behar duen, ibili, eman behar duen, eman. Dena ondo itxen, dena ondo ateatzen. Ikeragarrizko partidu egin nahi. Guain kontan tanto ona jokatu Aimarrek, jokatu uno bena. Hemen atzetita pelota nahiko ondo kenduz, fronti sartuz, eta ondo, baina alare, aiden ibilik. Eta orain arte, lehen esan dugu, pilotari onen aurka irabazi dituela, jokatu dituen 4 partidak, buruz buru doain onak dituzten pilotarien aurka. González oso maila honeko pilotaria da, buruz buru, oso arriskutsua. Estutu zuen zenbait unetan, baina azkenean Irujok ongi irabazi zuen partidaura. Agirreri irabaztea azkenean kosta egin zitzaion, azkenean 19 egin zizkion, baina aurretik ongi nagusituta. Eta ondoren berriz, Asier Olaizolari irabazi zion, lehenbiziko zatian estu, baina gero ongi nagusitu zen orduan ere, eta Xalaren kontra ere lan eginda, baina merezita irabazi zuen. Baina gaurko honetan, goiko pilotari baten aurka ari da, Aimar Olaizolaren aurka. Eta Aimar, bai, ez da berea ematen ari, baina Irujok orain arte dena ezin hobeto egin du. Lehen da biziko sake ura kenduta, eraman zitekeen ura kenduta, eraman da ez duelako, gainuntzean dena ondo egin du. Bai, Koldo? Ez, pilota zale bezala eta pilota zale bat baino gehiagok esan didalako. Pilota aukeraketa izan zenean izan zuen, Kexua Olaizolak pilota Iberokoak hartutako pilotatako bat oso bizia zela. Te dago pilota hau. Nik ez dut uste behintzat orain arte jokoan dagoen pilota hau gehiagizkoa deni buruz bururako. Ez lehen hoxe pentsatu gauz beha eta nahi dutzezatako oso pelota hona. Aurtengo txapelketan lehen Gernikan, igual bauen pelotan bat botetxue, frontoia emotzaua, igual gehitxo zana, baina pelota hau aproposa dutzezatak, frontoi ontako. Eta Aimarrek lehenbiziko tantoan atera duen ura ere, neri etzai da patata ustela iruditu, Josen. Ez tiu ikusi, sake bat ikusi eta urungo tanto motxa jokatu die. Baina etzin, esatezuen bezin motela eta pelota zarra ez zuen. 11-1. Tanto bakarra falta du Martinez da Irujok aurtengo finalean sartzeko. Partida irabazteko beste 11. Baina beti irabazita pasatzea hobe finalera. Sake laburra gurutzatua, jaso Aimarrek. Ongi Olaizola. Erki pilote hon. Irujo.
eskuinkada, erra, brillo hundiaren. Eragarri, eskuinkada. Ormabikoa eta tanto. Duela urtebete afizionatu mailako partidak jokatzen ari zen honek. Zen maila erakutsi du orain arteko tantoetan. Eta ze gauza egiten ari da profesionaletara pasatu eta 11 hilabetera. Oain indik inu bat eta izango ben seguna ia finalen daula. 12 tanto inbertzikina, 12. Alaxe da, 12 egin behar zituen, dagoeneko finalean da Juan Martínez de Irujo. Ángel Urzainki, ya estáis en la final. Bueno, parece que sí, pero bueno, hay que terminar el partido y que lo haga lo mejor posible y se dedica a jugar, a disfrutar ahora. Lo está abordando. Pues sí, hasta ahora mejor no se puede jugar, imposible. Felicidades por la parte que te corresponde. Gracias. Ángel Urzainki, Irujoren botileroaren poza eta patxara. Gauzak ongi doazkie, hobeto ezin. Erdiko sakea, eraman Aimarrek. Geratu zaio Olaizolari, Irujok oso atzera, eutsi Aimarrek. Irujo, beste pilotakada eder bat, zazpitik airez, jaso Aimarrek, ongi. Ormabikoa, Aimarrek igerri eta harrapatu, baina Irujok ez du asko gozatu, baina Aimar batera eta bestera dabil. Ongi Irujo, serio. Dejada eta tanto. Jolasean dabilela ematen du. Jolasean dabilela ematen du. Jolasean zeinekin eta Aimar Olaizolarekin. Eta Aimar partidari buelta emateko eta bere burua eta emaitza pixka bat itxuratzeko zer egin ez dakiela. Anaiaren gana hurbildu da. Aimar ez du eseri nahi. Orain arteko bi etenaldiak berak aldatuak izan dira. Hirugarren tartetxo bat ere egin beharra daukagu iragarkientzat, baina Aimarrek esertzeko asmorik ez duenez, itxaron egingo dugu. Ezkenuke tantorik galdu nahi eta. Juan Martínez de Irujok 13, Aimar Olaizolak 1. Mila euni eta diru gehiago goitik, betik baino. Zer den pilota. Irujoren sakea, sakez 3 egin ditu. Olaizolak 1 egin duen bakar hori, lehenbiziko sake ez ainonarekin. Irujoren sakea, gurutzatu gabea. Eutsi Aimarrek. Eman egiten baitio. Ez barru izango, bai. Txoko handeja da, ando Aimar, baztertu gintzaio ezin. Errezitezik, Errezitetunez, jore bai, jo ikeragarri jotzen ari da, gaur gozatzen, dena gozatzen. Eta gaur dena ondo janaiten, baina bukatu behar danen ez zerrez bukatzen. Jo bare eta aurreti eman bare, zailedek. Aukera sortzea eta bukatzea. Koldok esan zigo zer esan dion, lasai zegoela, Urtzainkik ere zerbait esan digiri, ez da? Botileroak. Bai, joku ikeragarrekin da bilela. Komun tiro esan dig. Bai. Eta, entrenamentuan da ikusten, baina geoak, frontoi etorri eta gauze galdatu iketu, baina hau ez da zehatzen, hau ez da ikeatzen, honek eman itxik, da aukera.
Konfiantzaz etorri dira, baina askotan konfiantzaz etorrita ere gauzak okertzen dira. Gaur ez sinestekoa da. Ez sinestekoa. Aimar animatu nahirik orain bere jarraitzaileak. Ongi dago hori, orain behar du laguntza orain. Irujoren sakea, aspaldiko partez gurutzatua. Aimarrek, larri eraman du. Txokoan deja da zuzenean joan da, baina eraman ezin. Hamabost eta bat. Aimar berriz ere, Anaiaren gana. Hamabost eta bat. Erabat kezkatuta, ja, etxia hartuta ere, bai, agian. Nik uste ia pentsatzen egiko gila, gaur ia partidu zinezko bezala jarriek, emendik 15 egunea xalan kontra jokatu behar, partidu irabazi behar. Nik uste ia gaurkoa bukatu baino lehenago, partidu hartan ia pentsatzen hasita izango gila. Eta emendik aurrera, Aimarren, bueno, lehen da bizi, partida itxuratzen saiatu beharra, hori bai. Pentsatzak, partida horrela edo horrelatxo amaitzea zer izango litzateken, zer kolpe izango litzateken. Eta bestetik erramintak ere zaindu beharra. 15 egun barru, irabazi egin behar. Xalaren kontra. Oi, esan nahi nin. 15 eta bat. Atera du Irujo. Aimarrek eraman, erantzun aula, atzean geratu da, Ormabikoa eta zantza. 16 eta bat. Hau ikusi eta pelota jokatzea errez alamateik. Jolasa dirudi. Irujok. Da honek ala jokatzea alamateik. Herriko plaza nola entrenamendu bat ditzen aida alamateik. Askotan alamaten dik eta gaurre bai. Errez. Sakea, Aimarrek ederki erantzun dio. Oso ederki, 6an jarri du. Deja da, oso arroa. Aimarren ezkerka da, ederra. Ezkerra irez, eutxi, orain defensan Irujo. Aztertu, entzai Aimarri. Ematen ari da, erraz erakusten dio Bizkarra. Gora. 17 eta bat. Eta orain bai, etenaldia. Amazazpi eta bat, atera usakea Irujo, Keraman Olaizolak. Atzera joanek. Eutxi Aimarrek. Irujo. Gora, baina. Zeiten nahi dago. Ez sinestekoa da. Ze pasatu. Bai, Aimar ez da lehen urtekoa eta hoi dena kontura eukita ez zeiten nahi da mutileen. Aimar ez da lehengo urtekoa, lehengo urtean gehiago luzatzen zuen pilotaka da, beste brillo bat zuen bere eskuinak, aurten badakigu ez dela behar bezala osatu, eta ez diola iaz adina ematen pilotari, eta batek gutxiago jotzen duenean,
Besteak gehiago jotzen du. Baina Irujo egiten ari dena ez sinestekoa da. Aimarrek sake horri ez dio eutsi, Zabalera aldegin dio 19-1. Eta zer pasatu behar du hemen? Eta ze ikusten ari gara urtea joan eta urtea etorri. 2001 Beloki izan zen txapeldun. Eta hurrengo urtean Barriolak xetu egin zuen. 22 eta 2-0 irabazi zion. Orduan Barriolak ikarragarrizko erakustaldia ematen zuen urte mordoska baterako txapelduna izan behar zuela. Handik urte betera Aimarrek utzi zuen 2 edo 3 Barriola. Orduan berriz ematen zuen Aimarri zeinek irabazi behar dio. Eta orain 19-1 galtzen ari da Aimar. Pelotan hasi berri baten kontra. Gora berak haundik izan dizki beak pelotai beak eta bak ize pasatzean, kontrarioa behartzeztekenen, augusitan behartzekenen janik jaue eta mano zapaldu jaue. Hemen beste kontu ditzeo. Eta orain berriz falta zitzaiona. Sake buelta aprobetxatzera joan da, aurrera joan da, goixo txokoan. Eta hemen Oiuka, Irujo txapeldun. Finalista behintzat bai. Lauan pumpa, sake gurutzatua, gaiztoa, eraman Aimarrek. Ongi Olaizola. Oleaka da eder. Atzeraka atera du. Seiter dira, atzeraka atera du. Deja da eta tanto. Baina Txapan ikusi dut ba. Aspirazioak iola iruditu zait, baina gaur zailedek aspirateatzea. Irujo du. Dena atea zaila. Aspira. Ametxetako golea baiz aspira. Ametxite jupa, eta dena ondo ateatzekena eta ametxetan zaila da. Ametxetako partidu, Hain ongi irudikatzea zaila da ametxetan ere. 21 eta 1. Eta batean dagoena Aimar Olaizola. Irujoren azken sakea izango da, pasarik ezpada. Ez da pasarik. Eraman Olaizolak. Airez jarri da. Gantxo zoragarria, 22 eta 1. Juan Martínez de Irujo. Aimarri irabazi ez dio egin. Xetu egin du, birrindu egin du. Arritzekoa da gaur ikusi duguna. Jaun Andreok, begiak iurzten hasi beharko dugu. Eta ondoan dugunari atximurra egiteko eskatu. Aspaldiko urtetan pilota frontoia zutik, goiztutarrak ere zutik. Ikaragarria da. Juan, Goldo, aurrera. ¿ves esto? Todo el frontón te está mirando. Esto es la hostia, ¿no? Yo pronto pensaba cuál es el partido que he jugado y menos con este marcador, ¿no? Esto ya es todo un sueño para mí. No hace un año que debutaste y ya estás en la final del manomanista. Pues es la hostia, ¿no? Se puede decir. Yo creo que he venido jugando sin presión, trabajando todos los días. Y ya, pues aquí tengo el premio, ¿no? Creo que esto ha ido bastante rápido, pero bueno, ahora que saber disfrutarlo y poder disfrutar en la final. Disfrutar de un partido redondo. Sí, yo creo que no juego un partido así en mi vida, ¿no? Y además, estos partidos son los que hay que jugar así, ¿no? Los grandes, pero bueno, a mí me hubiera jugado así también. Me hubiera gustado jugar así ya a la final de parejas. El que diga, Martínez de Irujo va a ser campeón seguro, se equivoca. Esto es un partido, la final es otra y entran los nervios y todo. Si juego así, creo que tengo muchas opciones de ganar, ¿no? Pero repetir lo que he hecho hoy pues va a ser muy difícil. Y bueno, pero ojalá sea así, ¿no? Pero va a ser muy difícil. Aquí, Juan, zorionak eta suerte izan finalean. Vale, eskerrik asko. Juan Martínez de Irujo, zoriontsu. Goza dezala momentu hau. Horrelako uneak gutxitan izaten dira ere. Izaten dira eta izan dira historian
makina bat txapel, aintza, ospe eta meritu gutxiagokoak. Makina bat txapelik ez du oraindik lortu, txapeldun ordetza gutxienez ziurtatuta dauka, baina, Josean, gaurko hau ikaragarria izan du. Alaiz izan de bai, dena atea zaio, jo ikaragarria aurrena, dena gozatu dik, defenditu, oso gutxitan defenditu ere izan dik, baina momentu ditan oso ondo ondek, geho tantoa bukatu galde guzti dati, dejadaz da, airez da bukatutako tantok asko izango izkikatzeneen, erabat agindudik, mutiko zorroa bezala ibilik Aimar, esan behar dik, partidun zehar esan dena, Aimar ez dela lehen urtekoa, ez dula agindu, ez dula frontisik hartu, ez dula mini batein, baina alare erakustaldi hau itea oso zailedek. Oain arte hori juta getxeuzkean, Martino Irujo partidu honak itxen, partidu ondo irabazizkik, ondo jokatuta, baina partidu ero erregalo desen ditezkin, eta esate ginen, erregalo gitezkik eta Aimar ez dik erregalo egiten, da zaile eukikoik eta holago kontu, baina gaur kontan Xabier da Jose markatu, hemen dut Aimar, naiz da partidua okerratera zaion, hemen da gurekin. Bueno, Aimar, zerbait okerra azten denean, normalean oker bukatzen da. Bai, ala da, ez hasieratik, lehenbiziko tanto nik indu, gero bera sake hartu du, eta handi gaurreba ezin izan dut, ez, bera samarda, bera Kriston partin du, ez den ongi atezio, baina nik aukera emati dezertik pilota horikin, bai esateko, airez baldin bat zubehintzat ogona, oso zaila jokatze gero, eskapatu iten di eskutik galen hori esan nun, eta berari hola irabaztea nahiko zaila da, nik uste bera galare, bai ikaragarrizko partidu indula ez den ongi atezio, ez. Iruditzen zaizu pelota erabakigarria izan dela gaur? Nik ez du zaten pilotana bakarra, ez, bakarra, lehen osan dut, pilota horiekin sake hartuzkero, frontizetik ikaragarria atetzen dia gero atzen, botera jonezke hori, boti ikaragarria ite dute eta handik ematea zaila da, ez. Bakarra nik bestela, lehen osan dut bestela, bera nik uste, nik igual ez dut ongi jokatu nio bera, Kriston Marti bindu, ez. Dena den, azken finean, dena airean dago, xalari irabazi ezkero, finalea, xalak irabazi ezkero, xala finalera. Ala da, ez, gutxinez, guain digen ere eskutan daukit, hori da importanten, ez, guain. Mendi bi astera auki xalan kontra jokatu garra, horri irabazteun aurrea pasatu bat, aber partidu bat iteun eta berri irabazteun, ez? Suerte izan, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Jaun Andreok, bi pilotarien hitzak bildu ditugu, lehen da bizi Irujorenak, Aimar ere ez da eskutatu, aurpegia eman du eta bere iritziak etortzeko presta agertu zaigu, eskertzen dugu Aimar, benetan eskertzen dugu.